Hauxe da Bizkaiko golkoan ikerketa zientifikoa egiten duen Ramon Margalef teknologia aurreratuko ontzia. Hau erabiliz urtean bi aldiz 35 egunean jarraian, Bizkaiko golkoa aztertzen dute aztiko zientzilariek. Asteko maiatzean sareak bota eta plankton laginak jasotzen dituzte antxoa arrautzak ikuskatzeko. Son donde vamos a sacar los huevos de anchoa. Eta irailean zenbat antxoa gazte dagoen zenbatzen dute sensoreak erabiliz. En esas imágenes lo que estamos viendo es lo que registran los sensores acústicos del barco. Bioman eta Jubena izena dute kanpaina zientifiko hauek eta aurten Bizkaiko golkoan inoizko antxoa kopururik handiena aurkitu dute. 700.000 tona inguru alegia. Datu guzti hauekin jakin ahal izango da Bizkaiko golkoan dagoen antxoa kopurua, ondoren kuotak edo harrapaketak zehazteko eta lan hori egiten jarraitu ahal izango du nire atzean dagoen Ramon Margalef barkuak gaur sinatu den akordioari esker. Gauzak honela datozen laurteetan ontzia erabili eta kanpaina zientifikoa egin ahal izango da, aurrekontua 21 milioi eurokoa izango da. Esan nahi du datuak erresago bilduko direla, hobeto ezagutuko dugula gure itsasoan arraia nola ibiltzen den. Gaur gainera Espainiako Ozeanografia Institutuak 100 urte bete dituela ere ospatu dute.